ez dakit nahiko latza, gauza batzuetan bai, eta beste gauza batzuetan ez. Adibidez, ondo letzen badut, badago kanal bat, deitzen da TG4, eta ama sei ordu bat egunero emetitzen du, orduan zein da bere xera, zein da bere zatia. Da euneko bia ez da gutxarra, zer batzatzen zuen. Esaten didate Euskal Telebista EITB batek duela euneko bata. Euskarazko egoera ez da irlandaskoa, baina hemen, jente desentek begiratzen du TG4. Baina irrati hiru edo lau badira, aldizkari pari batzu badira, argia aldizkaria bezala, nahiago dut argia. Orduan, komunikabideak badira. Nahiko dira, esango nizuke ezetz. Baina Irlandera deporte minoritarioa bat sustatzeko bagien bai. Deporte minoritario bat bezala. Interneta? Bai, badago, gauza bat esan nizuke, egoera da pixkat komplikatua, irlandarazko hizkuntzarekin pixkat. Zer dauka irlandar hizkuntzak euskarak ez dokana? Ofizialtasuna? Bai, eta zergaitikan, beste zer dauka? Estatua. Dauka estatua horren atzia. Zergaitik esaten dizut hori, estatu eratu zenian, jentia ikusten zen, we've got a hard job here, oso lan latza dugu hemen egiteko. Estatus hori, dagokionez, eta lan korpusekin bekintzen badiego zer, orduan, emango diogu dirutza bat korpusa egiteari. Orduan, zer esan edo horrek, internetez badago presentzia bat iztegi on batzu badaude internetez. On batzu, egian zuenak baino oratorikoak baino hobeak, uste dut nik. Orduan badaude, hizkuntza ikasi nahi baldin baduzu. Hitz pare bat ondo ikasi nahi baldin baduzuz, ondo. Orduan, korpusaren zera dela eta ondo, baina adibidez hizkuntzak ez dauka katalan hizkuntzak duen presentzia. Hori argi eta garbi dago. Baina internetez presentzia, irlandarak duen presentzia, galez hizkuntzak duen presentzia baino hobea da. Eta galez hizkuntza asko zerek agian lau bider gehiago hitz egiten da Irlandera baino.
Segun zein erremuetan ez berdina da. Eta hor, eta gauza horiek, historioak eksplikatzen du peskat, nik uste hori ofizialtasunaren zera. Artikulu, zortzigarren artikulua. Zuek, zer pentsatzen duzu honetaz. Zortzigarren artikulua, konstituzioan. Badauzka hiru zati. Lehenengo zati. Irlandera da hizkuntza nazionala eta hizkuntz propioa. Bigarren, inglesera ere hizkuntz ofiziala da. Hirugarrena. Segun zein kontekstuetan erabil edo bata edo bestea. Ja. Hori deitzen da atenuante, ezta? Bada ere, hirugarren azpi hori gaixartu dugu. Hori da politika. Bai.